Kanpaina emakume eta neskek beraien etorkizuna genero mugarik gabe, modu aske batean eta berdintasunean aukeratzeko eskubidean oinarritzen da. Ikusten dugunez, lau neska gazte dira kanpainaren protagonistak eta erabakitzen dudana izango naz lelopean jendarteari galdetzen diote prest dagoen beraien eskubideak bermatzeko. Neskak historian zehar erreferenteak izan diren emakumen irudiekin batera agertzen dira. Hala nola, Marie Curie zientzilaria, Clara Campoamor, idazle eta politikoa, Frida Kahlo, margolaria, eta Maria Antonia Uzkudun, txikita de Anoeta erraketista. Hauek izan dira, euren aukeraketak, baina hauetaz gain, berdintasunaren bidean aurrekariak izan ziren emakumei omenaldia egin nahi izan diegu, erreferenteak izatearen beharra azpimarratuz. Bakoitzak gure erreferente propioak ditugu, batzuk ezagunak, besteak anonimoak, baina errekonozimendurako une egokia iruditzen zaigu. Uste dugu, neska askok, beraien alduntzerako pausuak eman dituztela, prest daudela, inoiz baino kontzienteagoak direla beraien eskubidez eta jendarteak beraien eskakizunei erantzun behar die.